PSE-tik entzun dugu gutxi esan daitekela gai honen inguruan, EAJ-tik entzun dugu gutxi egin daitekela gai honen inguruan, eta PP-k bai proposamen bat egin du, ezta? Eta da gure etxebizitza politika Espainiako bankuak eraman dezala, ez? Bueno, EH Bildutik ez gatoz bat ez batekin, ez bestearekin eta ez hirugarrenarekin. Eskerrak eman nahi diogu Inigo Martinezi, Elkarrekin Podemos ziuren ekarpenarekin uste dugu gaurko proposamena aberastu dela. Uste dugu Kontsumobidek egin dezakela kanpaina bat hipoteken inguruan informatzeko, eta uste dugu baita ere gehiago mediatu, gehiago negoziazioetan parte aktiboagoa hartzezakela Jaurlaritzak, eta uste dugu gure proposamenean zati deklaratibo horrekin batera baita ere agertzen direla nahiko ekarpen, nahiko eskakizun zehatzak eta horiek azaltzen saiatu gara. Hain zuzen ere, EAJ eta PSek egin duten osoko zuzenketan, egiturak eta berdina hartu dute. Egia da gero ez diotela ezer eskatu Jaurlaritzari guk azken 2 puntuetan eskatzen ditugunen modukoak, baina errefusa bat egiten dute eta kontrolaren alorrean ere ekarpen bat egin dezu, ezta? Claro, arazoa da eta ridikuloa nahiko ondo azalarazi du PP-ko ordezkariak da bakarrik errefusatzen dituzuela legez kanpoko praktikak, gustatuko litzaiguke jakitea zeintzuk diren horiek. Ze, claro, guk aipatu ditugun praktiken 89% legearen barruan daude. Hori da arazoa, legearen barruan daudela. Baina legearen barruan egoteagatik ere arazo bat sortzen ari dira, gizarte arazo handi bat, eta uste dugu horri heldu behar zaiola. Zain du, Jaurlaritzak bakarrik ez du parte hartu behar edo eskua sartu behar gauza ilegalak egiten direnean. Ze horretarako epaitegietara joan gaitezke. Baina, legebiltzarrean gaude, eta beraz, arazoak sortzen diren tokietan, saiatu behar gara, gobernuaren, zeregina bultzatzen, ezta? Eta horretarako ekarri dugu proposamen hau. Ez dana gelditzen bakarrik zati deklaratibo horretan. Gu proposatzen dugun txostena, uste dugu asko zer interesgarriagoa litzatekela, barne hartuko lituzkela gaur hemen aipatu ditugun 5 jarduera horiek legalak direnak, baina etxebizitza eskubidearen kontrakoak direnak, eta gero beste 2 eskaera oso zehatzak egin dizkiogu Jaurlaritzari. Eskatu diogu hitz egin dezala erakunde horiekin, eta begiratu dezala ze harreman ekonomiko dauzkan erakunde horiekin, eta hor palanka boteretsu bat dauka Jaurlaritzak nahi izango balu erabili, eta azkenik eskatzen dugu lehentasunez erosteko eskubidea aplikatu dezala behingoz kasu hauetan. Esaten digu San Jose Andereak hori interes orokorraren kontrakoa joango litzatekeela, baina gure legez bestekoan zehazten dugu prezioa interes orokorrarekin bat baldin badator gauzatzea lehentasunez erosteko eskubide hori. Azken boladan Jaurlaritza hau erosten ari den etxebizitza bakarrak apezpikutzari dira, Hermanitas de los Pobres erakundeari dira, irribarre egiten du Arriola sailburuak, baina horrela da, eta badaki, eta Amenabarrek, utxegindako promozioak dira. Hori da erosten ari zareten etxe bizitzak. Guk hemen eskatzen duguna da, erosketa multzokatuak daudenean, parte hartzea, eskusartzea Jaurlaritzak, beti ere prezioa, interes orokorrarekin bat baldin badator. Eta gero ja, beti bezala, barregarria da, entzutea EAJ-ko ordezkaria hemen 2015ko etxe bizitza legearen onurak berriz ere saltzen. Zer bozkatu zuen EAJ-ak 2015an?